Bilbo! Pepillo, favorez, Donostian gaude. Donostian. Tira neska, bosta xola. Horrek ez du garrantzirik. Garrantzitsuena zera da. Zuek denak atletikekoak zaretela. Bai! Bai! Ale! Ale, hop, ez. Ale! Pepillo! Donostian gaude, eta Donostian punta-puntako taldeak daude, Wendolin. Ez! Miren bihotza. Ez, Pepillo, ez! Hara, esaiozue hartaburu honi zein den Donostiako punta-puntako taldea. Aupa! Vale. Bargi dago. Punta-puntako derbi aurrengoa. Real Sociedad. Ale, Pedrusco, trakata. Ixo zapaburu. Eta sar daitezela lehen bailen. Txirri eta mirri bestela hemendik harrika botako gaituzte. Aizu, txirri inguruan badabil eta mirri inguruan badabil, potoloak ere inguruan ibili behar du. Aizue, nor da potoloa? Zorionekoak zuek, Donostiarrak, supermirri liluragarriak behi biztan duzuelako. Eskerrik asko, mila esker. Pelaxe, ze artista dene. Supermirri liluragarriarekin disfrutatu baldin baduzu, Mini mirri espektakulararekin flipatu egin baduzu, Iepa! Eskerrik asko! Eskerrik asko! Vale. Xapia zeran, Pelax! Ja, denok! Zapi zuria! Zapi zuri honekin jolasten gera, orain alde batera, gero bestera. Zapi zuria aurrera, Zapi zuria atzera. zapi zuri honekin jolasten gera. Bailazo aldre besena, mirrik irtena, barreta izekarako bat dukemena. Zoro txikita biurri, horrelakoa da mirri. Txiribitonekin beti, builanka elkarri.
Zapi zuri honekin jolasten gera. Orain alde batera, gero bestera. Zapi zuria aurrera, Txapi zuria atzera. zapi zuri honekin jolasten gera. Zerbait asmatzen bat dugun berak apurtu. Guk zuzena nahi bat dugu berako kertu. Inongo gerrasirik ez du, Guztiak lokatzen ditu. inork nahi badu aspertu, txirriri deitu. Zapi zuri honekin jolasten gera. Orain alde batera, gero bestera. Zapi zuria aurrera, Txapi zuria atzera. zapi zuri honekin jolasten gera. Eguzkita odeiak daude zeruko. Mirrita txiribiton munduko. Hauek ezagutu orduko, lasaitasunari uko. Herri honetako inor, ez aspertuko. Zapi zuri honekin jolasten gera. Orain alde batera, gero bestera. Zapi zuria aurrera, zapi zuria atzera. Zapi zuri honekin jolasten gera. Donostiarrok, hemen duzue geltoki honetako alkate berria, Mirri Katxuli! Hau da geltoki ederra. Hau da geltoki handia, zabala eta maravillosoa. Hori bai, Maiorixe, eta dendena nirea duk oso osori. Alkate berria zara orduan, Mirri. Mirri ez, Mirri Katxuli! Barkatu, barkatu. Mirri Katxuli. Zer? Bai, Ah! txadago, bai. Arrazoi txibiton. Hemen, eraiki editzake dorre handi batzuk. Bai. Kuala Lumpurren antzera, bai. Hori da, bai, Baina horretarako, Bai. lizentzia lortzeko, Ai. aurrenik, Mirri Katxulirekin kumplitu egin behar duzuen eski. Jope. Epa. Ale. Utz ditzagun potrokuloak eta az gaitezen zuzenean korrupzioarekin. Korrupzio? Korrupzioa, horrek, Baina- diru. Dirua? Jope. Bakarra daukate? Ah? Atención! 3 euro, 3 dorre. Apa! Txirri! Ondo dereki hau txirri! Oso do, 3. oso do.
Aupa, txirri! Aupa, txirri! Bilatu, Zazpi! Oraini! Ja. Ja! Bat! Bi! Aupa! Iru! Lau! Holaxe! Bost! Sei! Eta zazpi! Apa txiriton? Eta azkena pilatua! Aizue, esan egia, kosta zaigu, baina orain geltokiak New York ematen du, Kuala Lumpur, txirrispio, Kuala Lumpur. Kuala Lumpur, tira. Ze geltoki ederra. Bai? Ze geltoki haundia. Ze geltoki zabala. Baina asimetrikoa. Asimetriko. Simetrikoa. Beno, bai, pixka bat, bai. Bai. Arraxoi duk txiribiton, Hor irudorre katastrofiko naskagarri, eta alde honetan eserrez. Baina... Seguro erruduna zeusarela. Bai. Artista. Bai. Eder kiki, ari, katxuli lendakari. Ari, katxuli lendakari. Ari, katxuli lendakari. Ari, katxuli lendakari. Estupendamente. Zu lendakaria baldin basara, ni bizi lendakaria izango naiz. Con competencia en urbanismo, Begira, geltokia simetrikoa izan dadin, bai? Alde honetan beste 3 dorre eraiki beharko ditugu. Hori bai, Kuala Lumpur teknikarekin, jakin, ja. Noski, bai. Korrupzioa! Bota xuxak, ala! Venga, birri, apa! Bokadillorik ez gaur, Gubizela. Ondo dago familian lendakari korrupto bat eukitzea, Ale, venga, lanera, venga, muti furriak. Apa! Venga, animo! Apa, txirri! Simetrikoa izateko hemen. Apa, animo! Ea bizkor. Apa! Iru. Oso ondo! Lau. Beste bat! Bost. Sei! Eta! Zazpi. Eta orain nirea. Beste bat! Ondo. Beste sasoia. Beste bat! Bost. Animo! Sei. Eta! Primera. Apa, txiribito! Iru. Oso ondo! Lau. Azkarra, Bost. Sei. Eta! Zazpi. Esan egia munduko geltokirik simetrikoena egin dugu. Bai. Nahiko lan egin dugu. Xeri. Baina, ze Kristo! Honek New York ematen du. Kuala Lumpur, Kuala Lumpur.
urbanismo kaotikoa. Simetrikoa, bai, simetrikoa. Ha, Txabolismo basationen inguruan ezingo dut Felipe Ganoraz gidatu. Ea, nola moldatza izen orduan. Bilariño! Triskantza ederra egin duk, basurde! Bai, baina triskantza simetrikoa. Txotxolo, hemen neuk agintzen diat. Eta neuk bixe agindu. Hori. Duzu fantasma. Eraiki berri. Jarri dena aurkitu duzu moduan. Hori da. Bizko. Dena Bizko. oin dena Ea. bizko. Bas. Bi. Hiru. Lau, bost, Sei. Eta zazpi. Zazpi. Hemen, honekin hasi. bat, Oso ondo. bi, Beste bat. hiru, lau, Haupa. bost, sei, Eta zazpi. Ondo, txiribitaren arai. bat, Beri. bi, Oso ondo. Hiru. Lau. bost, sei, Eta Eta zazpi. zazpi. Ea, bizko. Animo. Animo, venga, goze. Bat. Bi. Hiru. Lau. Bost. Sei. Eta zazpi. Ea, bizko. Beste bat. Bat. bi, Hiru. Lau. Bost. Sei. Eta zazpi. Eta orain nirea. Animo. Apa, Pepillo. Bi. Hiru. Lau. Bost. Sei. Eta zazpi. Ui, erori egin duk, zepena. Bat. Bi. Hiru. Apa, lau. Bost. Sei. Eta zazpi. Nene. Bai, egin txalo. Aizu, Katxuli, Bai? paliza ederra hartu dut sei dorre desasostroiek eraikitzen Bai. Kuala Lumpur teknikarekin gainera. Eta jakin aldaiteke zertarako erabiliko dituzuen dorre txabolista hauek. Bai horixe, baldakik zer egingo dugun? Ze. Jo eta apurtu! Matxina da! Wow! I, Katxuli, triskantza ederra montatu duke, Ba, hau ez duk ezer, Hasiera besterik ez duk izan, Orain kantu eder bat aukeratuko diagu, eta geltoki osoa sutan jarriko diagu. hori da! Zirt, sa!
Munduak ikusi du eguzkia berdetzen, hankamotzak korrika berriak zabaltzen. Mundua deia darka jendeari esaten, horra ere tartean guztiak entzuten. Ai, mutila, hori dukainka. Zirzar, notizia dakar. Zirzar, soñuta salapar. Zirzar, eguzkia, berde jarri dela bar. Futbolariak dantzan, alkatea barajan, pilotariak beltzezta sorginak elizan, apaizak eta mojako zikarri jasotzan, ta monarkikoak, Errepublika, gora! Ai, mutila, hori dukainka. Zirzar, notizia dakar. Zirzar, soñuta salapar. Zirzar, eguzkia, berde jarri dela bar. Ai, jopelas eta jopelas. Jopelas. Donostia maitia. Ez duzue sinistuko zer gertatu den. Babarrun jale honek, otartekoa lapurtu dio. Nori? Txiribiton txuleta jaleari, ai ama! Gaizki hasiera dituke, oso gaizki! Eta seguru eski, hau okerra bokatuko da katastrofikamente! Gozea neukan, ire goze pandemiko horrek larazo larrian sartu gaitu. Jopelas, eta potolontzi hori enteatzen bada, txiribiton xarra enteratzen baldin bada, gureak egindik, akabo! Ale, eskuta gaitezen, berandu izan baino lehen. Hori, gu eskutatu ingo gana, baina txuletaman eta bere lagunak asaltzen badira, ojo, ez esan gunun gauden, Entzun duzue? Zuek iso, iso! Ale, venga, guazen, ala, zuen eskuta. Mikel iso, hombre, velas. Corre. Donostia bilotzekua. Ez duzue sinetxiko zer gertatu den. Txiribiton Junior babarrun jale horrek otarteko bat lapurtu du. Eta nori lapurtu dio otartekoa? Txiribiton txuleta jaleari. Gure txiribiton txuleta jale gizta joa. Ene, arrapatzen dugunean, hau ekatombea izango da, Begira nola dagoen gure potxokoa, ze triste dagoen. Lasa. Tira, ea. Lokalizatu behar ditugu hiru alproja horiek, ea bide batez birreskuratzen dugun otartekoa, Lasai, ni detektibe zorrotza nauk. Fidatu nire intuizioa, seguru hortxe sartu direla, Guazemak! Guazen! Aizue, hiru kaskajorek gure bilari aldira. Pilas, aizue eta xerri daude?
Upelas, seguro txiribiton txuleton atxerrena dagoela. Upelas. Baldakizuen nun sartu diren. Hor? Hor? Hor sartu dira. Noski, hor eskutatuko gara. Badakizue, zuek isilik egon, iso, txiton, dena. Isilik, bai? Korri. Azkar. Uy. Ai. Arrastorik ez, txiriton. Arrastorik ere ez, zeo. Eta ogitartekoaren arrastorik ere ez. Basakinak, Olloko, egin kaso nire talentuari. Seguru hor diskutatu direla. Hor korretan? Bai! Bai. Xo. Errapatu ditu. Aizu. Hiru kaskajoriek gure bila ari dira oraindik. Eta oso haserre daude, ezta? Baina pixka bat haserre, ala oso haserre. Oso haserre, upelas. Nun daude, jopelas? Han daude? Bai, seguru? Guazen bestaldera. Zuek iso, badakizue iso, denak. Korri, txiton, korri, askar. Esfumatu egin dira. Esfumatu, lurrindu, eskakeatu. Eta otartekoa ere bai. Hori. Zer, txiriton? Arrez. Hemen. Erdian. Xo. Erdian. Noaren errapatuko ditu. Bai, erdi arrapatu behar ditziau, barai. Hemen ibiliko dituki. Ai, ama. Urbiltzen ari zaizkigu. Deabru horien atxa sentitzen du lepo gainean iaia. Aizue, eskapada galanta egiteko, zuen laguntza behar dugu, Hori da. Ez esan inola ere, nun eskutatzen garen, Entzun du zuek ere bai, eta gura zuek ere bai, iso, denak isilik, Korri, ai ama, no jungo gehan, hor, Ez, Mirri, ara. Mirri, txiriton, gure ikerketa kriminalistikoa desastre hutsa izan da. Mira, garzonek eluke okerro egingo. Ea, zuen laguntza beharko dugu, kasu hau argitzeko, ea? Xo. Ea, mesedez, zuek baldakizue non sartu diren gure fotokopia purrustariak? Bai, bien, orduan. Non sartu dira? Hango aldean? Non? Noski, hango aldia. Han esan duzue. Hango parte, antziatu ditu. Han. Ea, goazen, begira ezan. Antzi. Hemen inorretzego. Inorrez dago. Donostiar gezurteroak. Donostiar enkubridoreak. Horretxe, bai. Korru galanta sartu diguzue, Zuek zaudete, beraiekin konpintxatuta. Hau frakasua, Zaudete. Baina, urrengo batean, enaiz zuekin fiatuko, Sekula esantan enaiz berriz, zuekin fiatuko. Ez, gaizki ulertu bat izango zen. Ea, zuek baldakizue non dauden, mesedez. Egikoa. Hemen. Orain, argi baino argiago zagoz, atzekaldeko horretan, sartu ditu, harrapatengo ditiaguz.
zanparroiak, donostiar pista faltsu emaleak. Hori. Enuen nik hau zuen gandik espero. Hau da etika falta. Hau da jatortasun falta. Baina enuen espero nik guztiz decepzionatu egin hau zuen donostiarrak. Oh! Zer? Taktika militarra debili bihar diagu. Noski! Sakabaneketaren taktika nola etzain denago bururatu niri. Xo! Bakoitza batera. Ea. Orain. Ea. Hemen inorrez. Apenas. Nastik elastik. Ez delinkuenterik, ez da otartekorik ere. Hemen. Bai, nor da? Txiton, barkatu, baina horren txista goin horretxean. Se siente. Baina... I, Caifás, deskuidoan, ez du ogitarteko baten inguruan informazio privilegiaturik izango? Txirri Junior talentosoa, Txirri Junior prestua, nire odolaren odol, nire aragiaren aragi. Zintzotasun eta jatortasunaren eredua izen hori, atorrona, ire bi lagun kaskamelon hoiekin! Pilas, bai, Bai, hau nire kontu, hau nire kontu. Txirri, zure diskurtsoak unkitu egin nao. Bai, benetan, Bai, benetan batez ere, odolaren odol, eta aragiaren aragi pasarte hori biribila iruditu. Konpromesua eta jatortasunaren ereduarena ere ez du gaizki egon, Egia da, gustatu zait ukitu melodramatikoa. Se polita txiton, guri ere kaskamelon deitu ziguteke. Kaskamelon? Bai, kaskamelon deitu zaituztet, kaskamelon utxak zaretelako zuek irura! Hombre! Ai... Donostia bilotzekua, barkatu ikuskizun tamalgarri hau, baina benetan Txirri, Mirri eta Txiribiton Junior tunante utxak dira. Tira, Txirri, eta gu ere bai, konpai, Txirri, Mirri eta Txiribiton benetakoak ere bai! Sagarra manzana, ikatza karbon, mujer Andria eta hombre gizon. Xanti, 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 txiribi, txiribitero, xanti, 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 txiribi, txiribiton. Txingonak zue txirri, jakin zuta on, besteak mirri eta txiribiton. Xanti, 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 txiribi, txiribitero, xanti, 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 txiribi, txiribiton. Bona entzuntzazue nire izena, nire da munduko guapoena. Xanti, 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 txiribi, txiribi.
hip hop, venga. Ezin da inbeste hitz egin eta hain gutxi egin, Orain zuen txanda da. Baina guk... Venga, demostratzeko. Ez, neri konturik ez, agur. Kaixo, Oin zer. eitza zerbait? Ondo. Ni lagunduko izut. Hori bai. Ba hori ez, Au. A ver. Hola, bai. Ba hori ez, Bilatu zerbait. Ze bilauko epa? Au. Bai. A ver. Au bai. Hori bai, Ba hori ez. Hau ez? Ez. Hau ez? Bilau ez da zerbait. Hemen. Hori, igual. Hauxe. Listo? Listo. Casi como que es, Hori ez? Ez está? Hauxe. A ver, Ja. guaingon bai. Res. Ez tola balio. Hori ez? Joe, ba berzeiten duten, bai? Horror. Listo? Listo. A ver, guaingon. Hau bai. Bai, baino zerbait falta da. Bai? Hori bai? Bai, Kaku! Aupa, kaku! Hori bai! A ver, ba! Antolatuko dugu perilla! Ujujui. Ara? Zugarra murdikoa zara? Bai? Eta feria antolatu behar duzue? Bai? Ujujui. Zugarra
murdiko sorginek, zugarra murdiko perian sekulako karnestola dantolu dautuko dugu. Eta, entzun ondo, mozorrori politen aukeratzen duen donostiarra, festara gonbidatuko dut. Ara. Ujujui. Zugarra murdin karnestola da antolatu behar duzue orduan? Bai? Ujujui. Bani oso gustora joango nintzateke zurekin. Baina zu, Kriseiluko genioa zara. Eta Kriseiluko genioen festara joan behar dute. Ez. Marxiana, nahaztuta zaude. Ni Pepillo naiz, Pepillo makinari aparta, baina kasualidadea, gaur mozorrotu egin naiz. Bazen tonto planta daukazun. Baliteke, baina nik zurekin joan nahiko nuke karnestola dara. Ujujui. Zu eta ni? Bai. Zugarra murdira? Bai. Elkarrekin? Bai. Serio ari zara? Bai. Oi, Pepillo, zu bezalako txotxolo bate karnestola da zapuztuko luke. Kito, Pepillo! Ujujui. Ai, ene, aizue, pena pixka bat ematen du ezta? Ilusioa dauka, bokazioa, baina lerdo kompletoa da. Ene, ia tajuzko norbait agertzen den ganorazko mozorroa jantzita. Kontxo? Superman? Ez, ni txirri naiz. Baina Superman mozorroa jantzi dut, Superman delako superheroien artean munduko hausartena. Ujujui. Ene. Aizue, nik dakidala ganorazko superheroi batek inea eduki behar du. Eta zu burusoiltxo zaude. Ujujui. Aizue, arrazoi pixka bat dauka, Ganorazko superheroi batek ezin du burusoila izan, ez horixe? Txas, txas, txas. Tantaranda, tantara. Tanta, txas, tanta, txas. Aizak, Indiana Jones. Baina ire superheroi horrek etzeuzkak superbotererik, Txirriman, nik utxienez hilea daukat, Hori bai. Baina nik galtza gainetik jantzen ditut galtzontzilo motoreak. Voilà! Kitxo. Ara, ganoraz ikusten zaituzte, kementxu. Baina aukera egin aurretik nahiago dut beste aukera batzuk ikusi. Bai? Mira. Ujujui. Seguru ez duzula nirekin joan nahi? Bale. Ujujui. Ara, gauza bat esan nahi dizuet. Frantsesak apartekoak izaten dira karnestola da kantolatzen. Bai? Oulala, vive la France! Comment allez-vous, Chorguigné? Voulez-vous coucher avec moi ce soir, mademoiselle? Aizu, zu benetan frantsesa zara? Oh, por supuesto, mi ribon aparte, puntu eta aparte. Sur le pont d'Avignon, on y danse. Sur le pont d'Avignon, on y danse tout en haut. Aizak, mirri.
Bonaparte oso mozorro klasikoa duk. Klasiko egia. Inkluso arrunta. Si akase, arrunte. Ulala! Probatzen jarraitu beharko dugu. Ja. Aupix, donostiks! Aupix, kuadrillix! Aupix! Hemen daukazue, super asterix, moñoñix! Eta nola etorri haiz, bakarrix. Ez, ni pentsarrix! Hemen txedator txiribitonix! Txalix! Oineko jarriko zkorra, Ene, harriko zkorrix! Arraso egiten. Atentzionix! Hemen txeduzue txiribitonix Obelix! Exactamentik! Baina ni aurretik eta babolio hau atzetik! Ui, Marxiana, zuk argi eta garbi adierazi duzu Donostiar bakarra gonbidatuko duzula zugarra mordiko karnestola gara. Hala esan, Isilitz! Ba Asterix eta Obelix bikotea badira, bi dira. Bat Asterix eta bestea Obelix. Lastima! Baina txotxolonek arrazoia dauka. Zene, zein izangote da nire bekario bakar eta definitiboa. Born through a party in the county jail. The prison band was there, they began to wail. The band was jumping and the joint began to swing. You should have heard this knocked out jailbird sing that. Everybody in old cell block was dancing to the jailhouse rock. Maravillosoa, txiribiton! Karnestoladako erregea izango zara! Hora! Barkatu, Alo? Aha? Ez duzu esinistuko, baina urte zugarra murdin ez da karnestondararik egingo. Txupe! Ze txupe eta ze demontre! Ze txupe eta ze demontre! Ez zaren ez zugarra murdin ailatua ez zari! Ez da txupe montzorrita! Aizue, azkenean hau dena, alferrik izan da.
Eta zer egingo du orain, Zer? Auskale? Partziz txapelketea, kase? Tira. Turutu, turutix. Akelarre propio antelatuko dugu eta puntix. Ujujui. Altza Felipe, trulalai, trulalai, trulalai. Altza Felipe, trulalai, trulalai. Altza Felipe, trulalai, trulalai, trulalai. Altza Felipe, trulalai, trulalai. Agur betini ongi etorri, bizi zira deia oraino. Bai bizi naiz eta bizi gogo, hartzekoak bilartera ino. Sei zazpi zortzi urte bizi, baduzu orduan oraino. Maiaikoak konserba zaitzala, inezorrak bilartera ino. Altza Felipe, trulalai, trulalai, trulalai. Altza Felipe,